Marrazua. Marrazua. Marrazu da arrai mota bat. Zudu zorrotzako, bi hegaz daukoz, goizen bat da bustan indartzu bat. Aginek iruki formako daukoz da. Gure modun ez dako, hilada bat agin, beratakoz bost edo hiru hilada. Da elikatzen gaudela 15 egunera agin bajauzko gaiako, 15 egunera barrez jazteiako. Normalin tiburek ez da batak eta pertsoniari pentsatzen dau foki edo arrain bat eta la. Hori biztizteko hain ona bez, baina usaimen hauko ona da, kilometro batera usaintzen dago dola. Egun baino mota gehiagoz da. Tiburon ballena, tiburon zorro, tiburon martillo, tiburon toro, tiburon limoia, tiburon zebra, tiburon blanco, tiburon tigre, da handirena da tiburon ballena. Da tiburon ballenan pixue, tiburon ballenan neurrize 12 metro, gutxi gora bera. Da tiburon ballenan pixue 3 tonelada. Da txikinek 15 zentimetro horitzen dabe, luzetzen diz. Da, tiburai antxinako espezie da, 300 milioi urtin marrazu pixi dira. Tiburon ballenak, koralak, da itsasoko bedarrak, da olakosk. Da tiburoik beste jatetuz algak, beste arraine modun eitzen da kuna jairo, 5 edo 10 kuna jairo tetuz, da gabaz eitzen da eiza. Zuk ikusi inoiz marrazorik? No, ez, baina nire oso bakazko ikusituz. Hori, itxaso netzen dau, hori, biharra. Zerra nuni. Zer marrazo ustete jatzen moti? Niri tiburon tigre. Nire bai. Segarazi. Zuk ikusiko bazen dut tiburo bat zeiko zedu. Ikusiko bazen dut tiburo bat uretan, zeiko zedu. Alde. Zer banda? Zuen omagi. Zer zana? Mota guztau. Ia zein guztete atzun. Eskander? Tiburon tigre. Zer iban? Da zenbat mota dauz tiburoek? Zer hemen? Zuk euki bazen duke eskutan tiburo txiki bat? Ez da betzen zer. Uretan oki da, zelan hile itzen da, besta araño badun. Zer hemen? Bai, hori esan doa nire dituzune. Baino gehiago. Zer hemen? Zuk euki bazen duke eskutan tiburo txiki bat? Ez da betzen zer.
Uretan okida zelan hiletzen da, beste araño badun. Zerran, Ai, hori esan doa nire ikutune. Nire. Hablan, Ander. Zer danel, Hemen lagundutu eitzen. nek eta amak. Nire. Hablan, Ander. Zer danel, Hemen lagundutu eitzen. nek eta amak. Zer ander? Ez zut zentzu auletaz. Zer No que no tu solo letrak. amak. Listo? Zer danel? Hori karrazki zenundik atazuz. Lehen esan zumon Internet. Internet. Lehen esan zumon zerozak atatu zela tiburo bat ikusitxe hori arrazki lana. Txelier? Sekatu tiburón blanco. Algak. Okelita jatetu. Zer andoni? Ze jaten tigre? Okeli eta okeli. Zer ander? Ez... Fototik esan zen da. Esan zau. Ale. Zer dati? Hori zer? Zertik seguro iken hori okeli jaten dabe, baina ze okela guria da arrainena. Biztatxarra dauko, dana, okela guztizek, biztatxarra dauko. Baina esan zuzeniona. Bega. Zerran, Libre motozik. Bai. Hombre. Jan alto. Listo? Ander nahi bat. Zerran, Tibulo blanco foka jaten da. Zer galdera? tiburón blanco esan jaten txuzela. Baina berartean, esan ez, zu fokaz behar jaten da esela. Porkape jaten da. Foka behar, foka jaten da. Ba, okeli dela. Berate beren tibulo jaten da. Ba, zelan jamor beren gorputza. Hala! Tiburón Sakatza. hauek. Mexikitu arginek, Ia sartu buru, ia buru guzti gatetzun, zan, Ez dira. Ana. Bat, bi, hiru, lau hemen, atzeko aldian beste lau, ganean lau. Hone bai, bat, bi, hiru, lau. Lau, koskotu zorratzak da, Nire buru jan Leku.